Gustura egoten zen zabaiti zintxilik. Lurrean egotearen aldean oso desberdina zen. Haizeago hartzen zuen arnasa. Dardara sume batek zeharkatzen zion gorputza. Eta hangoiko erdi zorion hartan, batzuetan askatu eta lurra jotzen zuen. Bere burua ere harrituz. Orain baina, lehenez bezala menderatzen zuen gorputza. Eta alako horialdetan ez zuen minik hartzen. Arreba bere hala hartu zen Gregorrek bere buruarentzat aurkitutako jolas berriaz. Itsasgarriaren astarnak utzen baitzituen han hemenka. Eta Gregorri bere ibirira hura errastaldera bururatu zitzaion traba egiten zuten altxariak baztertzea. Bastez ere komoda eta idazmaia. Ezin zuen baina bere kabuz egin. Ezen ausartzen aitari laguntza eskatzera. 16 urteko neskameak eziokeen noski lagunduko. Lehengo sukaldaria joan zenetik ausartari zen, baina sukaldea beti bizaz itxita edukitzeko baimena eskatu zuen. Eta zerbait berezia zenean bakarrik irekitzea. Beraz, aita etxean ez egoen batean amaren gana jotzea besterik ez zitzaion geratzen arrebari. Ama pozik hurbildu zen, hizketan, baina isildu egin zen Gregorren gela aurrean. Lehenbizi noski gela dena ondik zegoen begiratu zuen arrebak. Ondoren utzi zion amari sartzen. Gregorrek maindirea presaka beratu eta zimurrak egin zizkion. Sofaren gainera nolanai botatako maindire bat balitz bezala. Baztertu egun zuen maindirea azpitik zelata egitea ere. Uko egin zion amari ikusteari. Ura etorri izanaren posare eutxiz. Zatoz, ez dainoen ageri, ez hain zion arrebak, nonbait amari eskutik helduta bidea erakusten.